Prisek ez duki behintzat, Grabatzen do, no? Bai. Listo. Ja. Nahi desunean. Epan garen lehitzan, abe barriolagi, eta garreo elkarrizketa Euskal Jakintza blogerako. Nondi datorkizu pilotan jokatzeko zaletasuna? Bueno, zaletasuna lehitzan ez da zaila, ez? Pilota zaletasuna izatea, beti izan dudulako historian zehar, herriaren historian zehar, batez ere herri kirol mailan eta zaletasuna handia izan dudala, batez ere aizkoran, ez? Eta gero harri jasotzaileak eta ere bai, eta pelotan ere beti izan duda, ez? Zaletasuna handia, batez ere kirol zaletasuna handia izan duda beti herrian, ez? Horregatik, niri txikitatik ere esaten den bezala denari eman diot, eta futbolari eta futbola eta ere probatu nitu, baina gehien gustatu zitziena pelota izan duzen, eta oain arte. Goratzen adezu jokatu zenun lehenengo partio profesionaletan? Bai, lehenengo partio Tolosan izan duzen, okerrezpan hau otsailaren 22an edo izan duzen, eguna ez dakit zehatz, baina buruz buru jokatu nuen eta nire lehenengo Segarzen enpresarekin, eta lehenengo partidua aurresi izan duzen bai profesionaletan. Urduri altzen den? Urduri altzen den? Bai, urduri negoen eta urduri beti, normalean behintzat, konpetizioa denean eta txapelketa denean urduritasuna ni beti nabaritzen dut, eta iruditzen zait gainera zerbait normala dela eta ona ere bai. Zein da duzu gustokoen? Blues buruka, binakakoa ala lauterdikoa? Bueno, bat aukeratu behar banu, gustokoen emaitzareik onena beti askotan mintzat lauterdian lortu ditut, ez? Eskuz banak ere bi finaletan egotea lortu du, bat irabazi bestea galdu. Eta esan behar banu, aukeratuko nituzke eskuz banakakoa frontoi guztian eta lauterdian, ez? Binaka ere gustoko dut, baina emaitziko benak beti eskuz banaka lortu ditut. Zein zan da zure bizitzako partidurik onena? Bueno, bizitzako partidurik onena ez dakit, ez bat esan behar banu ez dakit, ez? Izan ditu partidu onak oso txarrak ere bai, eta denetik pixka bat, ez? Bat aukerakotzekotan, orain momentuan ez nizot ez da bat esan, ez? Nik uste partidu onak izan dutotela eta disfrutatu dutenak, eta hori eta partidu txarrak ere bai. Ba alduzu partidu bat hasi baino lehen erritu edo maniaren bat? Ez, nik uste partidu hasi baino lehen hau erritoriko bena izaten dela aurreko asteetan gogorro entrenatu izana, ez? Azkenen txapelketako partiduetan behintzat azterketa bat egitea bezala da, ez? Ongi ikasita joaten maza, azterketan urduri honentza, bino segurtasun bat egin joaten za, ez? Pelotan berdina da. Pelotan aurretik ongi entrenatu baldin badozo eta saiatu baldin baza eta gauzak egunero ongi badituzu, normalena da partiduko garaian gauzak ongi ateratzea, naiz eta noski partidu guztietan pilotari guztik ni behintzat urduri egoten gan. Zentreamendu mota egiten duzu partidu importantean den aurretik? Bueno, normalean eskuz banaka izaten dira entrenamenturik gogorrenak eta txapelketa bat etorri baino 2 hilabete lehenago dola, edo 2 hilabete terdi lehenago, gehien prestatzen duguna eskuz banakakoa da frontoi guzin, eta 2 hilabete terdi lehenago dola, jazten gara prestakuntza fisikoarekin eta frontoiko prestakuntzarekin ere bai, ez? Denetik lantzen dugu pixkoa, lehenengo saiatzen gara, fondo edo esaten den bezala kaja hartzen eta indar hartzen ere bai, ez? Gero ondoren, abiadura lantzen da, eta hori, denetik pixka bat. Pelota hori du, kirol nahiko kompletoa dela, eta orduan arlo desente zaindu behar die edo entrenatu behar die. Balduzu anekdotari? Anekdota? Bainola kontatzekotan anekdota txiki, asko, ez? Bat olan diren bat, oain ez dakit zesango nizuken, igual anekdotak etortzen die, ezagutzen ez duzun jendeen gan, ez? Askotan, iristen die etxera gutunak edo, animo gutunak, eta ez dakit ezagutu gabe, suertea desio dizutenak, eta jarraitzaile direlak, eta horre niri behintzat poza handia ematen du, ez? Norbait pertsona bat betetzen du, ez? Ezagutzen ez zaitu pertsona bate, molestatzea gutun bat bidaltzen animoak emateko.
Zure burua favoritotzat ikusten alduzu lauteriko txapelketa honetan? Bueno, favoritotzat orain lau pilotari gelditu da, eta lauetako batek irabaziko do txapela, ez? Niki lehen esan dutena, saiatu alden gehiena entrenatzen, gogor entrenatzen, eta gero hori kantxak esango du, ez? Zein izan duen aurtengo pilotaririk onela lauterdian, lau pilotari gaude eta edonork irabazi dezake. Eta lauterdiaren ondoren zer dugu? Bueno, lauterdiaren ondoren finalera iritsiko banintz, ojala, finala abenduaren 2an izango litzateke, edo berandu jota abenduaren 9an, beraz, binakako txapelketa arte hilabete bat izango litzateke, eta pentsatzen dugu, lauterdia bukatuta pixko bat, binaka zentratuko garela pilotari guzik, ez? Binakako txapelketarako hor gainera eguerriak geldu dira, eguberriak, eta eguberrietan partidu asko izaten da, ez? Enpresek ere txapelketa ez diren torneotxo batzu montatzen ditu, eta horietan egotea espero dut, eta hori binakako txapelketa horretik entrenatzeko ongi etortzen dira. Jakina pilotari askoren zaletasuna eiza dela, baina zein da zure zaletasuna? Nire ere naiz originala, ez? Eiza gustatzen zait, batez ere eiza baino gehiago, mendia gustatzen zait, ontxo bila joatea, txakurrekin eizarik ez bada, paseatzea bera, eta arrantza egitea ere bai, beti ere mendiak ematen duen lasaitasun hori aprobetxatzea, ez? Pilotari ligatzen alduz, Pilotari egia da, telebistan ateratzen den pertsonak beti ezaguna dela, eta naiz mutilak, naiz neskak, gehiago arrimatzen direla, ez? Baina, nuke esango gehiago ligatzen den. Eta bukatzeko, ze gomendio emango zenioke pilota munduan hasi behar duen bati? Gomendio? Ni gomendio emango nioke kirola bezala hartzeko eta disfrutatzeko, ez? Azkenean, kirola gauza hon asko ditu, eta da bizitzeko modu bat, ez? Eta bizitzeko modu sano bat da, gauza hon asko ematen dituena, eta gauza asko erakusten duen ere bai, ez? Sakrifizioa zer den, eta norbere burua ezagutzen ere asko laguntzen du, eta dena ez dela profesional mailara iristea, ez? Kirola egitea lehen esan dudana. Nire ustez aukera bat da, aukera oso polit bat da, eta lehenengo hori bezala hartu behar da, ez? Gero aukera baldin badaude profesional bezala eta hortatik bizitzeko aukera baldin badaude, aprobetxatu eta aurrera. Eskerrik asko. Bale, zuri.